Bai, eta irakurtzaaletasuna ere institutuan hasi zitzaidan, zati txikitan ez naukan berezko interesik. Baina, bueno, kuriosidadea, bai, eta nik uste hori dela, Larrotxina, ere irakasle bezala aurkitzen zula ikasleengan, ez da, kuriosidade hori edo gogo hori ikasteko edo mundu batean oso kanpo sentitzen duzun edo zure ez den mundu batean sartzeko edo ikasteko interes hori. Eta orduan, bai, Larrotxina apuntatu, ikasle bezala, eta orduan kurtsoa ere urte osokoa zen. Eta asteazkenetan ematen zen. Asteazkenetan urte kurtsoan zehar. Eta goratzen naiz basu guidoia izan, oso txuloa izan zela. Isabel Alba zen irakaslea, eta taldea denetik zegoen. Eta hori oso interesantia da. Jendea interes berezia daukana, batzuk esperientzia gehiago daukate, beste batzuk ez errez, nire kasu hori izan, ez naukan bat esperientziarik. Hori ez aldatu. Hori da. Bai, baina baina talde bat partaide sentitzen zea. Eta orduan hori izan zen hasiera.